Gaztelari atxegituta zegoenez ordizia, ba, Nafarroakin mugatan zeon, eta ordu Nafarroko errepe erasuetatik babesteko, eta beste ezan, Nafarroako errepe foruak eman eskubidea eta olako azak. Saiatuko dira da, xatoi, azalte, pesatzen dikuntzen bai, ikan dikoa zekan gau, eta hori gara egitaz, eta azkenen hemen, gela hontan, ikusten dut ez dara gela hontan, eta gela nahiko berezien, eta... Zan, neurretxe bat, eta orzu baren pareta, erabiltzen zen, zan, arresi bat, eta pareta horren bain da ikusten dut da leio bat, eta erabiltzen zen Eno, kalean teteko erabiltzen zen, eta horren mundaren leio, bain ez da ikusten dut. Eno, hortikan kalea ikusten zen, baina bain tapatzen dituzten. Mila bostean dago egian, bizaren ontzen zute bat. Mila bostean dago egian, bizaren ontzen zute bat. Eta horren ondorioz, ba, bizi guzti edo bintan, errezan zen, etxe gehien akzien egunezko. Ordea, errezanen, nazizkiote, lege batzuk ezera, eta orduan, antzioten diru sarrera bat, eta baita, astaz primero, azurka gintza. Juntatzate, juntatzate horrezeko azurka. Bai. Ai, polite da.
eta horietikin pasatzen zanet, ba, seguruako mantentzeko. Azalik, ez zuten, ba, okezin deskansa, eta gero, esplikauko dizue, arrexin zeren labatek, beste kalde batek, eta ateratzen ziren, Frantziako batetio, Hondarribiko portua juteko, eta bertan artilla esportatzen. Mila berren da hirurogeita zortzian Gazterako Alfantxok ordurari mila franka izena jarri zion. Gazteizko foruak emanez, hau da, eskubide betu batzuk. Txapazo dobe egizta izan duzak garai hartako eliza eta beti buru egon gozien basiari batzuk edo getxe txiki batzuk errekanoza eta hoi muzo txikion, erriska txikion, zartu txikion. Zer gertatu zen? Amaik barren bendez, Anton Txamatarenak gaztelak dozegiak, pentsatu zen, edo defentsa plan bat jarra. Isa, gai, bai izatzen kaldean nola da onkoru bat? Bai. Bara, bakor norko esplikatu duz, a ber. Pues, koro honetan da unho barren bai, da autorretxe bat, baino... Dorre begitalea. Ez, eta, ba, guantala gutxarte, pentsatzen zuten dorre begitalea ditzala, desagertu. Baina, bero hasi ziren gozateka bilatzen gara eta horkitu ditzen. Eta zertara gozan? Ba, eta, goten zehona arrezi nondon, eta orduan, ba, baita defentsa horrako ere. Bizia, jatuko duzen bezala, berdia esan zegoen arezi zinguratuta. Eta arezi horre zitzen lau porta debate ezberdin. Batzak gaztelakoa, zegoena urdaneka kale osiena. Nikarren hori beko arpazki. Beste batzak... Zer retortzen zen, nire retortzen zen da, nire retortzen zen. Beste baka, garantzazukoa, daula garagatza, zenak garagatza plazan. Oie, bat. Gero, beste baka bakarra bekoa, eta zegoen egizte handoko eskaileretan. Pasa borri eta berak arpazkien, hori da. Elizatzen da. Arantzako, eta bakarra deko. Eta zireko zan, Frantziakoa, zegoena garrera jaurien duen du. Eta hori dauk izuen hemen, hau? Eri ato. Eta hemen dago, ez ez duzen. Ba, gaur egun bat izen unha dututa. Ba, hori da, abaria jauregien, eta da, amazazpigarren mendeko jauregi bat oso garantzitsu dut izin, eta bertako jabea zan Francisco de Abaria. Eta gero zuken, jauregi horren zuken nazi handi bat, egurrezkoa, erabiltzen zala jauregia sartzeko, eta gero bai jarri lan duen. Ba, eraikina opintzan berriz, bieto ziren gaberro gai garren urte, eta di lehenko, lehen zeben eraikita ba erreintzan. Eraikina horan, hemen ditu marko batzu, eta ditu ba, zurbi, zaldi, zorako bat zitu. Hemen dipasatzen zen errege bidea. Eta orduan, bera bintzen zuten zuzatenea, eta zalgurien gertokitzat eta postalien. Bale, ba, baini bukatzeko, esango ez Mujika doretxari guru hainbat ez daugarri, daude zuen. Azken aurreneko horri. Hortxe baitu. Ba, Mujika horretxa gaur egun Correos, Correoseko... Bai, eta zan Ordiziko eraikuntzari garrantzitsuena udaletxa baino gehiago, ez, eta hor biltzen ziren Ordiziko alkatea, eta zinegotziak, eta egoten ziren, ba, erriari buruzko osatatzen zeiten, zein eta horretxa.